Leon, eta, mi esker gonbidatzeagatik, ni saiatuko naiz ere ekarpentsoa egiten ez hainbeste nire ardura berri honetatik, baizik eta, bizi izan dudan esperientziatik eta, nolabaiteko gure hausnarketatik, ez? Gaurko maingurari arrisku bat bai ikusten dio, eta danak gauza antzekoak edo gutxienez esatea, eta, ekarpenak eskatu digutenez, saiatuko naiz ies egiten arrisku horretatik, ez? Hasteko esan, Euskal Herria antolatzeko bi puntu edo ikuspegi kontrajarriak ditugula. Alde batetik, Euskal Herria aintzat hartzen duena eta bestea Euskal Herria, Espainia eta Frantzian artean urtu nahi duena, ez? Bi jarrera simple horien atzean egon daitezke 11 gradu, baina garbi dagoena da, gure ustez behintzat batek barneko esioa sendotu egiten duela eta besteak ahuldu egiten duela. Eta ikuspegi ukatzaileak lan asko egin du azken mendeetan, eta muga administratiboek bereizte eta urruntze larria ekarri dute gure herrian. Izugarria da mugaren alde bietan edo alde hirutan, segun Nafarroan ere, muga administratibo horrek askotan anaiak baino, arrotzak baino, etxaiak baino ikusi arazi egin gaituztela. Eta orduan, garbi dago egoera hori horrela izanik, bide luzea dugula aurretik, bideak errazten, konfiantza, babesa, laguntza, lankidetza, erraztuko duten irizpide ikuspegi giro eta gainerakoak sortzen. Egia da, herri berean bizi garela sinesten dugula askok, baina lankidetza askotan kontrabandoaren antzeko zerbait bihurtarazi digutez. Askotan sortu dizkigute horrelako eremuak lankidetzarako, baina badirudi baimena eskatzen juten garela eremuietara, eta gure lurraldearen zatik eta onartuz parte hartzen dugu eremuietan. Nire ustez behintzat, tokian kokiko administrazioen lehen eginkizun instituzionala gure herriko eragilei eskubidez dagokiena bere herrian normaltasunez jardutea eta hori bermatzeko bideak jartzea da. Nola? Burokrazia erraztuz, juridikoki sustatuz, politikoki babestuz, eta alden neurrian behintzat baliabideak eskainiz. Honetan ere, normalizazioa behar dugu, gure nazioaren barne harremanak funtzionalak nahi badute izan. Lurraldea ez da azalera bat soilik. Lurraldea gizartea, herritarrak, organizazioak, historia, beste 11 elementuz osatutako errealitate batez ari gara lurraldeaz ari garenean. Gurean lurraldea eta bere osagaiak dinamizatu eta biziberrituko dituen lankidetza behar dugu. Lankidetza asko hitz egiten dugu, baina edonolako lankidetza ezin dugu onargarritzat jo. Ukatutako herri honen barne logika eta errealitate sozioekonomikoari leial zaiona behar dugula uste dut. Barne kohesioa, lankidetza, arazoak elkarrekin aztertu eta elkarrekin konpontzeko bidea jartzen dituzten estrategiek bakarrik balio digutela uste dut. Herri egiten gaituen lankidetza, hain zuzen ere. Lankidetzak beraz egun dagoen esi instituzional hertsi horretatik harago jo beharra dauka, bideak eskainiz eta soluzioak ekarriaz, elkarrekin bizi garela eta etorkizuna elkarrekin dugula ikusten laguntzeko eta erakusteko. Honen adibide polita uste dut, Udalbiltzak bere garaian eskaini zuela, bultzatu zuen auzolana nazionalaren adibidearik eta praktiko errearekin, ez? Beharrak dauden tokietan aztertu, bertako eragileekin aztertu, irtenbideak elkarrekin planteatu, eta Euskal Herriko eragile eta norbanakoak
horretan laguntzeko bidean ipini zituen. Edo hainbat herrietan, azkeneko urte hauetan, herritik bertatik sortutako 7 bat ekimenak abian jarri dituen hainbat egitasmo. Bertatik, tokitik, lan asko egin daiteke. Nor, tokiko administrazioak baino hobe honelako ekimenak bultzatzeko. Arazoetatik gertu daudelako, elkar ulertze maila handia dutelako, eragileekin, mota guztietako eragileekin, etengabeko harremana dugulako tokiko administrazioak, jar dezagun, gure ustez behintzat indar hori gure herria egituratzeko helburuarekin. Asimetria instituzional handiak bizi ditugun arren, 2 estatu, 3 eremu administratiboak, ez dugu ahaztu behar lurralde desberdinen artean komunak diren instituzioak baditugula. Udalak bereziki, baina badira baita ere, partzuergoak, fundazioak, organizazio sozialak, enpresak, besten arazoak eta denon arteko soluzioak ere, geure egin behar ditugula uste dugu. Edo nola ere, Gipuzkoako Foru Aldundian legegintzaletan sustatuko den lankidetza ildoaz, zerbait esatearren, garbi esango dizuet, gauden foroetan jarraitu egingo dugula. Eta bertan aleginak egingo ditugula lankidetza hori indartzeko. Baina gure xedea behintzat ez da hor, gelditzea. Foro berriak erraztu nahi ditugu, eta gure jarduera instituzional arruntean lankidetza sustatzen duten irizpidea garatu nahi ditugu. Bai eta gure herria egituratuko duen lankidetzaren aldeko iritzi hildo indartsu bat ere. Garbi dugu gure herria egituratzen, laguntzen eta bilatzen ez duen lankidetza ez dela guretzat egokia. Mugaz bi aldetako erakunde eta herritarrak ariketa zehatzetan jartzea ez dela nahiko. Lan horrek ez badu lurralde kohesioa eta egituraketa helburu. Adibideak jartzearren, ziur, asmo honekin abiatu zen Baiona Donostia eurohiria lankidetza esparruak zalantza bat sortzen ditu. Ez aldu Ipar Euskal Herriko barnealdearen ustuketa laguntzen. Hemen beraz, lehen hausnarketa ez dezagun soilik gure beharretara begiratu. Azter dezagun besteek ere zer behar duten eta elkarrekin zerbait ederra egiteko aukerarik badugun. Lehentasunezko lankidetza eremuak jartzen zuen Gidoiak eta ezin naiz orain arte egindakora mugatu. Mugikortasuna bereziki garraio publikoan, eremu akademikoan eta eremu profesionalean funtsezkoak dira lankidetza ariketak. Baina gure ustez behintzat, eremu agroalimentarioan ere gauza interesgarriak egin daitezke, Gipuzkoan sektore horretan adirenak eta Nafarroa garaian zein iparraldeko barnekaldean nagusi diren laborarien artean. Horatzen naiz, komentatu da nazional hori martxan jarri genuenean eta Zuberora joan ginenean, hango laborariek etziguten dirurik eskatzen, etziguten lankidetza eskatzen ziguten gauza zan merkatua, ireki merkatuak. Guk salmentalekuak behar ditugu. Ez dugu laguntzarik behar. Guk dakiguna egiteko badakigu, merkatuak behar ditugu. Eta enpresariak ziur berdin. Enpresariak enpresariekin, sindikatuak sindikatuekin lan asko egin dezakete. Lan merkatuaren ikuspegitik ere gauza interesgarriak egin daitezke Lapurdi eta Nafarroa iparraldearekin batez ere. Lurralde anitzetako ekintzaileen proiektuak sustatzea ere ezin aberasgarria gerta daiteke eta zer esan Baionako portua eta Miarritzeko aireportuekin osagarritasun hitzartua lortzeaz. Premiak non nahi aurkituko ditugu ziur. Bi aipatzearren, gure ustez behintzat, hizkuntza kultura edabideak munduan eta gazterian aipatuko nituzke. Lehenean, bada zer egin kultureko izpena nazionala izan dadin eta ez gure zilborrari begirakoa, gure lurraldetxoari begirakoa. Edabideek edatzen duten erreferentzia geografiko askotan ez da zuzena. Ez du laguntzen gure herria egituratzen. Gure herriko gazte askori, gure herria arroz zaie. Formazioa eta lan mundura sartzeko orduan mugak hor dirautelako, hor jartzen dizkiogulako.
unibertsitatera edo lanbide hezkuntzara sartzeko mugak hor jarraitzen dute. Berrikuntza nagusiak ordea ez dira lankidetza esparru berrietan edo irekitzetik etorriko, baizik eta metodologiatik etorri behar du. Zer egin, eragile sozioekonomikoak lankidetzara animatzeko eta beren apustuan laguntzeko eta bere lan esparruan gure herria egituratzen lagunduko duen lankidetza suspertu dezaten. Bide berria garbi dugu hala ere, tokiko administrazioak ezin ditugula bakarrik egin. Zuzenbide gaiak edo enpresa gaiak jorratzen dituzten eragile unibertsitarioek ere lagundu beharko digute bide berri horiek nola gauzatu argitzen. Denon arteko elkarlana eta konfluentzia beharrezkoak izango dira zeregin horietan. Ta azken gidoiaren azken atalari erantzunez garbi dugu alde bakarreko urratsak posible bakarrik ez. Beharrezkoak direla eta denbora galdu gabe hartu beharrekoak direla. Ezin dugu zai egon, kanpotik ez zaigu zailtasun eta oztopo besterik etorriko. Beraz, hartu beharreko bidea zalantzari gabe alde bakarrekoa izango da. Egia da, Europako Batasunak formula berriak gero eta amalguagoak eskaintzen ari dira lankidetza errazteko. Eta honi, jarraipena egin eta aldugun neurrian aplikatzen ahalegindu beharko dugu denok.